Gaurko eguna ez litzateke ezer, etorkizuneko idazleak ezagutzera emango ez bagenitu. Horixe baitu Galtzagorri elkarteak bere helburu behinena, sorkuntza maite duenari horrexetan laguntzea. Aurten guztira 85 lan jaso dira Gipuzkoako DBH-ko zentro desberdinetatik. Narrazioa A kategorian 33, narrazioa B kategorian 32, poesia A kategorian 15 eta poesia B kategorian 5 lan. Guztira 1621 bozka jaso dira interneten. Koazen Gipuzkoako gazteek egindako bozketaren ondorioz, aurtengo idazle gazte irabazleak ezagutzera. Novenus Magoaren ikasleak. Arantzazu Aizpurua, Lasalle Berrozpe, Andoain. Nik beti izan naiz oso fantasiosa, beti gustatzea imaginari buruzko istorioak. Txikitan maitagarria dela, baina orain irakurri dut Harry Potterren 7 liburuak, beste baten bate bai, Harry Potterren liburuak txoratu iten dute. Helburu fijo bat horrela ez nuen. Hasi nintzen oso motibatuta, eta lagun batek lagundu zidan momentu batzuetan, porque flako gelditu nintzen, ez nakin nola jarraitu. Berez, nahi nuen bakarrikan ipuin bat presentatu, oraingoan zorte pixkat nuen, obentzat 3. sari bat, edo finalista gelditzea bakarrikan. Zan ostegun bat, eta sartu berria ginen eskolara, eta nire irakasle bat, euskarako irakaslea, itxaropena, sartu nintzen gelara, esan zuen, irabazlea Arantzazu. Ni ateratzeten barrutikan, nola ez nuen inoiz ez irabazi, sarrituta. Idazle gaztearen saria irabaztea izan da, oso garrantzitsua da, izan da lehenengoa, ez nuen inoiz olako saririk irabazi, eta oso esperientzia ona izan da. Idazlea aspergarria iruditzen zaion nire adineko pertsona bati, esango nioke ez dela aspergarria. Hartu dezala, oraindikan aurkitu ez duren bere liburu espeziala, irakur dezala, eta horren buruzko ideia bat, edo antzeko ideia bat idazteko, eta horretan jarraitza. Basoan geunden, eta otso bat jarraika genuen. Papatean biak, ados jarri izan bagina bezala, buelta eman eta otsoari gelditzeko esan genion. Eta otsoa, gelditu egin zen. Beldurrez kikilduta geunden. Eta papatean, kaixo neskak, ni Novenus Hip naiz, hiri honetako artximagoa. Ze gertatuko ote da hemendik aurrera? Zu, Naia Madina Beitia, Lasalle Berrozpe, Andoain. Beti probatzeko gogoanakan. Poesiak ipuina baino gehiago gustatzen zaizkitelako, entzutea, itea baino, eta aukera bat nunez, hasi nintzen. Helburua edo lortu nahi nuna, poesia modiozkoa zen, eta momentu hartan, berria Andereño kontatu zian, eskolanean momentu honetan, eta lagunekin eta neon eta Eta gero etxean, pozik ez, lehenengo saria zalako ebai, eta holako notizia bat lehenengo adia zalako esaten niena, eta kontentu. Nire saria eskuratza suposatzen du nire buruarekiko izan dudan harrotasunik ikustea handiena, eta postasuna ebai ez, lehenengo aldia da, eta honekin lortu behintzat zerbait baliotela ez, zerbait iteko, eta motivazioa sortzen dit aurrera jarraitzea eta horrelako poesia edo ipuin gehiago egitea. Nik hasieran ebai aspergarria iruditzen ez da iten ez, erroioa edo ezagitzen. Eta, pixkat pentsatzen baldin mazu, hastea da, kasua. Beti lehenengo pausoa hastea da. Eta gero ja jarraitzen itea eta horretik aurrena hasi eta gero ideiak eta bururatzen jungo zaizkizu.
dakit, saiatzea. Eskolara joaten naizenean, etxean gelditzen naizenean, lagunekin jolastenen abilenean, nire aurpegia itzalita eta triste dago. Baina zu ikusten zaitudanean, gure bihotzean dauden sentimenduak nahasi eta banatu egiten dira. Biei egun zoragarri bat emateko. Oi, honek amodiozko poema bat dirudi, ala benetakoa ote. Uretan murgildutako abenturak, Iñigo Hernandez, Lasalle Berroze, Andoain. Almadi buruz idaztea bururatu zitzaidan, lehen urtean egin nuen lan bati esker. Idazten hasi nintzen divertitzeko asmoz, eta azkenean bida. Berri hona Euskarako irakasleak eman zidan, eskolan nengoen lagunekin, amari deitu nion, esateko. Eta denok zorion du zidaten, eta pozan dira dena. Sari hau importantea da berez, suposatzen du sari hau eskuratzea, motivazioa, etorkizunean gehiago idaztea. Aurretik idaztea gustatzen zitzaidan, zeren imaginazioa lantzen dut, eta gustatzen zait asko. Idaztea aspergarria zela uste duen adineko pertsona bati esango nioke idazten hastea, eta pixkanaka gustatuko zaiola. Momentu horretan, bi lagunak leku zail batean zeuden, alde batetik estua zelako eta bestetik harkaitza handiak zeudelako. Oso izuturik zeuden eta etzekiten zer egin horrelako ekaitzaren aurrean. Bapatean, almadiak buelta eman eta bi lagunak uretara erori ziren. Jokin eta Pedro protagonistak irtengo ote dira kinkalarritik. Guk guztion ama, Iker Lizeaga, Aita Larramendi, Andoain. Nik idaztea nire barrenak askatzeko egiten dut. Zu paperari esaten diozuna ez du beste libururik, ez du beste edozein liburuk hartzen. Zure mundua nolakoa den ikus dezaten idazten duzu eta, zer esan. Ni etxean neon, lasai, eta, telefonoak dei egin zuen, eta nik hartu nuen, kasualitatez. Eta, esan zidaten galtzagorritik deitzezuela, eta, esan zidaten, lehen gosaria irabazi nuela, eta, telefono askatu nuenean, post ikaragarria askatu nuen, eta, nire etxekoekin ospatzera joan nintzen berehala. Niretzat idazte gaztea sari eskuratzea izan da neure lanarengatik balorazio bat, eta zuri idazteagatik egiten zaizun aipamena, idazte animatzen hau. Jende gehienak edo balioztuela, edo idazte aspergarria dela, edo deritzo, baina denok balio dugu. Izan ere, esan bezala denok ditugu sentimenduak, eta idaztea hori da, zer pentsatzen duzun esatea edo paperan plasmatzea. Barrenak askatzeko modu bat ikusi nuen eta arrez geroztik oso gustora idazten dut. Zeruaren haserrea, txorien tristura, lainopean lurra, isilik ezkuta, trumoien burrumba, odeien borroka, tximisten argia, amorroaren izpi, euritantak, tan, kristalarekin borrokan, haizearen oihuak, zeruaren hitzen zizelkari.